Kristina Mardara Zedrun naiz, Etxanoko auzo baten jaioa, Oromiñon, eta 1958ko apirilaren 13an jaio nintzen. Ikasten jarraitu nahi izan nuen, etzan posible, amak esaten zuen atzetik 2 mutil zeudela eta ikasketak ez zirela posible, ni ez naiz futbolista izan, naizelako, bestela futbolean oso ondo jokatzen nuen. Orduan, joku bizia gustatzen zitzaizkidan, ze mutilen bizitasun hori enbidiatzen nuen eta libertade hori, eta haien munduan hobeto moldatzen nintzen. Honekin esplikatzen du behar bada, gero bertsolaritzara ailegatu nahi zeneko sustraiak edo izan daitezkela nire bizipenetan. Julen Calzadarekin ezagutu nuen Euskal Herri gizarte konpromiso hitza, borroka aktiboa neurri baten, 16, 17, 18 urte inguruan, AEK sortu barik oraindik agian euskerazko klaseak antolatu genituen hemen Iurretan eta Durangon, beste batzukin batera. Egin beharreko zerbait, erregimenaren kontra, orduko girua gainbehera zetorren euskera ia ezen entzuten kalean. Herri bakotsak txikietan sortu genuen eskolaurreko adin hortako ikastola txikia, behin eta berriz itxi zigutena instituzioetatik beti aitzakiaren bat topatuta. Buru belarri sartu nintzen horren defensan, eta nik uste gehien bat euskera dela nire ardatz nagusia. Bakarra izan nintzen. Ego eta iparreko dokumentatuta dago, dokumentatuta dago. Bakarra izan nintzen bai, ez zegoen besterik. Bai, bertsolaritza egia esan neure barruan zegoen nahiko txikitatik. Aitaren familiatik kanturako ohitura handia zegoen, oso bertsozalea ziren, kantatzea asko gustatzen zitzaien, familia elkartzen zen bakoitzean kantua, eta nik uste dut hortik eran nuela gehien bat. Baina baita, 9 urtetik 15 urtera bitartean euki genuen katezismoa ematen zigun abadeak, erakusten zizkigun bertsoak kantatzen, bertso zaharrak. Hor izan zen nire lehenengo harremana bertso munduarekin. Improvisazioa beti gustatu izan zait, irakurleoz ona izan naiz txiki-txikitatik gehiago, olerkiak eta bertsoak irakurri ditut asko, eta hortik eta handik, ohitura neukan, etxean oheak egiten, halako lanak egiten eta sormenari egan iztea, ezta, eta konturatu gabe zer egiten zenuen, zaletasun hori hor neukan. Emakumean referentziarik bat ere ez. Bat ere ez, eta gainera hori zan nire beldurretaiko bat, eszenariora egoten nintzen bakoitzean, ni banekien gizonez inguratutako bertsoen saioak egiten dituela. Orduan, bilatzen nituen referentziak ziren emakumeak esandako, ez dakit, zerbait mezuak edo alakoak. Ni kontziente nintzen emakumea nintzela, feminismoaren mugimendua ere hasita zegoen orduan, eta nahi nuen nire partez zerbait utzi emakume moduan. Beti joaten nintzen eszenariora emakume moduan zerbait izteko asmotan. Besteik espada gonak eramaten dituen gazteko. Bat, presentzia. Argazkia ataratzen mazuen horbaitek, emakume bazekoen eszenarioen gainean. 2. Eramaten nuen besterik espada etxati prestatuta zerbait emakumearen aldeko mezua. Emakumeen kantera berri hau egiten saiatu naiz, parte izan naiz edo nola esan. Ni inkontzienteki ikusi dut eta eurak esan didate batez ere aurretik egindako lana eurentzat bide bat ate bat izan dela, ez? Nik bertsotan ibili nintzenean olako usterik ez neukan, etzan nire helburuen barruan sartzen. Banekixen ate bat irekitzen den biela. Banekixen atzetik beste batzuk etozela.
Baina hala ere, ez da erresa eszenariora urtetzea, oraindik ere emakumeak arazoak dituzte, arazo personalak, arazo personalak eta aparte eszenikoak. Beti aurkitzen dut tokion bat, talagun arte gozoa, horrexe gaitik maite ditut nik emakume eta bersoa.